Egunon eta eskerrik asko etortzeagatik. Lehenik eta behin Xabier Rey lagun eta burkide izandakoa gogoratu nahi dugu. Berea izan dadila espetxe politika kriminal honek eragiten duen azkenengo heriotza. Hemendik besarkadarik beroena bidali nahi diegu Xabier Reyren lagun eta senidei eta bereziki euskal preso politikoen kolektiboari. Deialdi honen bidez, kalera dinamikak euskal preso politikoen eta haien eskubideen aldeko mobilizazioak iragarri nahi ditu apirilerako. Apirilaren 17an, hau da, preso politikoen nazioarteko egunean hasiko dana, eta apirilaren 21an amaituko da. Bilbon egingo dugun manifestazio nazionalarekin. Gaur iragartzen ari garen manifestazio hau, mugarri izan diren beste bi manifestaldiren ostean dator. Batetik, abenduaren 9an, bake artisauek orain presoak lelopean Parisen 11.000 lagun batu zituen manifestaldiaren ostean. Eta bestetik, urtarrilaren 13an, sare plataformak prest gaude giza eskubideak, konponbidea, bakea, lelopean Bilbon 85.000 persona bildu zituen manifestaldiaren ostean. Biak ala biak hitzordu arrakastatsu eta historikoak. Bi mugarri hauen ostean eta Xabierren heriotza oraindik gogoan, iritsi da euskal presoen izaera politikoa aldarrikatzeko momentua. Iritsi da presoak kaleratzeko aldarria agenda politikoaren erdian sartzeko momentua. Presoak etxean eta bizirik nahi ditugulako. Presoen etxeratzea aldarrikatzen dugun bitartean, badira presoen egoerak konpondu beharreko lehentasunezko eta urgentziazko auziak. Berehalako erantzuna eskatzen dutenak. Eta Euskal Herriko eragile politiko, sindikal, sozial eta instituzionalak ere horretaz jakitun dira. Presoen gaiaren inguruan, Ipar Euskal Herriko ordezkaritza anitz eta zabal batek Helen Dabo duen Frantziako Justizia Ministerioaren ordezkaritza batekin elkarrizketarako bide bat zabaldu du. Eta elkarrizketa bide horren ondorioz, Euskal Delegazio horri euskal preso politikoen kolektiboarekin biltzea baimendu zaio. 7 euskal preso politikori DPS erregimena kendu zioten, Espainiar estatuan FIES erregimenaren pareko litzatekena. Eta presoak Mont de Marsan espetxera hurbiltzeko aurrerapenak eman dira. Jadanik 5 preso hurbildu dituzte Montmarsaneko espetxera. Jakin badakigu ordezkaritza hauen lana prozesu gradual baten bidezkoa izango dela. Ez dagoela berehalakoan egoera guztiak konpontzerik. Baina, begi honez eta babes osoz ikusten dugu egoera guztiak, presoek bizi dituzten egoera guztiak konpontzeko egiten ari diren ahaleginak. Bereziki, emakumeen problematika espezifikoa, estradizio eskaerak dituzten presoen egoera, edota zigor luzeak ere dituztenen egoera. Nafarroa, Araba, Bizkaia eta Gipuzkoara etorrita, urrats mantso baino irmoak ematen ari dira.
gatazkaren ondorio guztien konponbidea bilatzeko. Premiazko gaietan adostasun zabalak lortu dira azken hilabeteetan. Bereziki, sakabenaketa eta preso gaixoen egoera konpontzeko adostasunak. Bai Nafarroako parlamentuan eta baita ere Gasteizeko parlamentuan. Eta nabarmentzekoa da ere, astelehen honetan bertan, UPN eta PPren babesa kenduta beste eragile politiko guztien adostasunez, Nafarroako parlamentuan sakabanaketa eta lehenengo graduak salatzeko ebatzi den ebazpena. Eta beste aldetik, Ipar Euskal Herriko ordezkaritza zabalak eta herrialde hauetako foro sozial iraunkorrak euskal preso politikoen kolektiboarekin ireki duen harremana nabarmentzen dugu. Lan horren bidez, preso politikoen iritzia gainerako eragile politiko, sozial, sindikal eta instituzionalei helerazteko urratsak emango dira eta bide horretatik egoera hau konpontzeko adostasunak lortzeko urratsak eman. Lege arrunta erabiltzeko konpromesua bere egin zuela irakur daiteke euskal preso politikoen kolektiboak pasaden udan publiko egindako ondorioetan, eztabaidaren ondorioetan. Espetxeen barruan hasi dira bide hori jorratzen. Ibilbide hori eraginkorra izateko lehenengo gradua bertan bera geratu behar da. Horixe baita lege arruntera igarotzeko tapoi nagusia. Lehen gradua gainditzen ez bada, ezin da beste lege eskaerarik egin. Hemen ikusten duzuen karratu hau da lehenengo gradua aplikatzen dieten kidei ematen dizkieten edo sartzen dituzten ziegaren neurriak. Hemen Estatu Espainolean dauden 82%ak hemen pasatzen dituzte eguneko 20 edo 22 ordu. Momentuz, euskal preso politikoen kopuru handiak errekurritu du dagoeneko lehen gradua. Gradu horrek errekurritzeko epe zehatzak ditu, eta epe horiek zein helegitearen prozedura espetxearen konpetentzia dira. 3 hilabetero eta 6 hilabetero erregimen klasifikazioaren araberakoa, aukera ematen zaie presoei gradua errekurritzeko. Datozen asteetan, preso bakoitzari errekurritzeko epea zabaldu ahala, gehiago gehituko dira lehen gradua errekurritzera. Hemendik aurrera, lehen gradua gainditzeko eskaera jarriko da konponbidearen ildoan, lege arrunta erabiltzeko ezinbesteko premisa baita. Izan ere, espetxe administrazioak euskal presoak modu sistematiko, orokor eta jarraituan salkatzen ditu lehenengo graduan. Neurri horiek, kartzeletako legedian urratsak ematea oztopatzen du. Tratu individualizatua mugatzen du eta kartzelako hainbat eskubide izatea ukatzen du ere. Testuinguru honetan eta azaldutako irizpideak bultzatzeko eta indartzeko, kalera dinamikak honako mobilizazio egutegia aurkeztu nahi du. Apirilaren 17an asteartean, preso politikoen nazioarteko eguna ospatuko dugu. Galdakaon ekimen politikoa egingo dugu eta presoen izaera politikoa aldarrikatzeaz batera, presoen gaian dauden lehentasunak azpimarratuko ditugu. Hurbilketa preso gaixoen kaleratzea, 70 urtetik gorako presoen kaleratzea eta nola ez, lehenengo gradutik lehenbailen ateratzea. Apirilak 18 eta 20 bitarte herri guztietan ekimenak burutuko dira, presoen aldeko ekimenak eta mobilizazioak. Ta azkenik, apirilaren 21ean, larunbata, bada garaia presoak kalera, konponbidea, bakea eta askatasuna lelopean, manifestazio nazionala burutuko dugu Bilbon,
arratsaldeko 5:30 lakasillatik abiatuta.